Egunon, zer moduz? Saskibaloian jolastera noa, Dasha ikusi duzu. Agian nirekin jolastu nahiko luke. Hemen dago. Oh, zenbat arroza. Dasha, arroza pinturan erori zine. Nik uste dut oso ederra zaudela. Dasha, naiz eta arroza asko den. Eta hobe oitzen zara, hemendik aurrera arroza bakarrik jantziko du. Arroza bakarrik, zergatik? Bai, arroza maite dut, eta nire izena printzesa arroza da. Arroza, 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 arroza. Zer? Ziur nago gaur 1.000.000 aldiz entzungo dugula arroza, eta dagoeneko naskatuta nago. Bai, hori da. Asko entzungo dugu, zenbatu dezagun. Norbaitek arroza esaten duen bakoitzean horrela egingo dugu. Inoiz ez naiz arrozaz gaixotuko. Ikusiko dugu. Ados, printzesa arroza, zer iruditzen dizu omeleta bat prestatuko dizudala gosaltzeko? Gaur ez dut omeletarik, arroza janari bakarrik jaten dut. Ikus dezagun zer daukagun hemen, zer iruditzen sagar bat, Dasha. Ez aita zagarra gorria da ez arroza eta arroza janaria behar du. Zer iruditzen diozu ogi txigortua, printzesa arroza. Ez, aita ogia zuria da, arroza behar dut utzi laguntzen aita. Zaila izango da, gosaltzeko arroza janaria aurkitzea, ziur zaude, Dasha. Begira, marrubi esnea arroza da. Marrubi esnea arroza da zalantzarik gabe, baina zer gehiago. Zer iruditzen dizu zerealak arroza esnearekin? Bai, badirudi ondo dagoela, baina zerealak ez dira denak arroza. Lasai, ideia bat daukat. Arroza plater bat behar dut. Oh, nire arroza platerik gogokoena. Eskerrik asko, aita. Dasha, zer egiten ari zara gelditu? Lasai, aita nena nire kontrolpean dago. Arroza bakarrik aukeratu nahi ditut. Eta gainontzekoekin zer, Dasha? Gainontzekoa kutxan doa. Arroza bakarrik jaten du. Dasha, baina ezin duzu beti egin. Ez zen hain zaila izan. Oso azkar nazka zaitezke arrozaz. Eta zure kafearekin zer? Zer du kafeak? Gauza bera egunero, ez zaizu zure kafeaz nazkatzen. Beno, ez. Kafea egunero edaten baduzu, arroza egunero jaten du. Ados, txin-txin horretarako, printzesa arroza. Arroza, arroza, arroza. Begira jaurtiketa hau. Bai, hori da. Nire zuaitz arroza ederra. Oh, Dasha, nirekin saskibaloian jolastu nahi duzu. Beno, hori da, arroza saskibaloia alduzu. Ez, Dasha, hau bakarrik daukat. Eskerrik asko, baina arroza gauzekin bakarrik jolasten dut. Nola ez zauden askatuta zure arroza gauzekin? Beno, ez zaude zure saskibaloiak nazkatuta. Beraz, ez naiz nire arrozaz nazkatuta. Ikusten duzun bezala. Haurrok, prestatu zaitezte. Gaur kanpoan bazkaltzen dugu, beraz, zer jantzi nahi duzu bazkaltzeko, Dasha? Hau bakarrik jantzi dezake. Ez alda pixka bat gehiegizkoa. Zer esan nahi duzu? Esan nahi dut arroza ere bada. Bai, horregatik maite dut. Ados, ikusten dut, baina zerbait erosoagoa probatu dezagun. Zer iruditzen dizu, hau, Dasha, ederra eta erosoa dirudi. Ez aita, hori ez da arroza eta ez zait gustatzen. Agian hau, oso erosoa. Ez da arroza. Dasha, zer iruditzen zaizu, hau bikaina dirudi. Hori ez da arroza, arroza, arroza.
zergatik ez zaizu gustatzen jantzi hauek? Esan nizun, printzesa arrosa naiz, arrosa bakarrik jantzi dezake. Ez duzu uste arrosa bakarrik jantzten baduzu nazkatuko zarela. Eta zer pentsatzen duzu horretaz? Zer esan nahi duzu, nire txanoa? Bai, aita, txanoa egunero jantzten duzu, ez zaizu aspertzen horregatik gustatzen zait arrosa. Zuzen zaude, Dasha arrosa gustatzen bazaizu, jantzten ahal duzu. Eskerrik asko, aita. Prest, zaude, bazkaltzera joateko. Bai, noski. Bai, No te da gure printzesa arrosa. Horra, printzesa arrosa hemen da. Wow, oso ederra zaude, Dasha. Ez alduzu uste gehiegi arrosa naizela. Dasha, arrosarekiko maitasun honek berezia egiten zaitu. Ez naiz nekatzen egunero txano bera jantzteaz. Eta ez naiz nekatzen nire joko gogokoena, saskibaloia. eta ez naiz nekatzen telebista ikusteaz. Benetan, eskerrik asko lagunak. Zenbat aldiz ikusten dugun arrosa begiratu dezagun, batzuk asmatzen. 10, 38 aldiz esan dugu gaur. Eta arrosaz ari garela. Zuretzat sorpresa txiki bat dugu, Dasha 3, 2, lehen. Wow, arrosa jantzita itzela zara. Atera dezagun argazki bat elkarrekin. Esan arrosa. Arrosa. Zer gertatzen ari da hemen? Arrosa maite dut. Ongi etorri nire arrosa Urdina aldean. maite dut eta ongi etorri nire urdin aldera. Zatoz nire urdin aldera. Zatoz nire arrosa aldera. Zer? Arrosa aldea hobea da. Ez, urdin aldea da onena. Hautatu arrosa plater bat. Hautatu urdin plater bat. Hau. Eta hau. Arrosa da onena. Urdina da onena. Arrosa. Urdina. Arrosa. Urdina. Ai, eta ideia bat dut. Biak hartuko ditut eta zuek nirekin etorri. Dasha, zergatik deitu gaituzu ona? Jolastu dezagun joko bat zein den hobea jakiteko, arrosa edo urdina. Arrosa. Urdina, arria, papera, uraizea, oinetakoa. Espero dut elkarrekin jolastu ondoren lagun bihurtzea. Zure akatsa izan da. Orain zurea da. Aiene, joko lagunkoia izan behar zuen. Ideia hobea dut. Arrosak eta urdinak berdin onak direla erakutsiko diet. Goazen dorre handi arrosa urdin bat egitera honela. Alex, bera begira zein dorre handia dagoen. Opa. Wow. Arrosa hobea iruditzen zait. Ez, urdinak hobe dirudi dorre honetan. Aiene, hau berriro gertatuko da. Arrosa. Urdina. Zure errua izan zen. Ez, zure errua izan zen. Ez, zuk bultza zenuen. Ez. Zuk bultza duzu. Aiene, espero dut horren ondoren lagun egingo direla. Dasha, hautatu urrengo urdin platera mesedez. Hautatu urrengo arrosa platera.
hau nahi dut. Eta hau. Polotxoak ederra dirudite. Dasha, zuk zeuk egin behar dituzu polotxoak. Zer? Egin ditzagun polotxo osasuntxua. Egigun, bromatxo bat Alex eta berari eta truka ditzagun kolore hauek biak dibertsiorako. Orain, ahabia jartzeko garaia. Orain, sartu ditzagun guztiak izozkailuan. Gozatu polotxoa. Arrosa bakarrik nahi dut. Urdina bakarrik niretzat mesedez. Bai, divertigarria. Oh no. Mutilak, koloreak ez du inporta bat ere. Ez. Urdina eta arrosa biak onak direlako. Hori askoz hobe da. Uste dut biak lagunkoi bihurtzen direla. Oso ondo, komunikatzen dira, ikaragarria da. Ei, Dasha, aukeratu azken platera. Bai, Dasha, mesedez. Ei, Dasha. Baietz. Ikaragarri divertigarria. Ez da, barregarria. Tira, gutxienez orain lagunak dira. Tira, lagun, garbitu dezagun nahazte hau guztia. Jolastu dezagun arrosa eta beltza erro. Yeah, okay. Let's go! Arrosa. Kaixo. Zer egin behar duzun badakizu, ez da? Ideia bat dauka. Ondo, ezeri. Okay. Oh, yes! Wow! Orain begira ezazu zeure burua. Zein kolore gustatuko litzaizuke? Horia nahi duzu? Morea nahi. Agian arrosa. Ikusi zein polita zaren. Ez du axola. Nire txanda da orain. Eskulanak eta ardea. Fantastic. Oh, yes! Ikusi zein polit. Sortzeko prest nago. Let's go! Excellent! Interesgarria.
dauka. Wow! Goazen apaintzera. Wow! Ai, lagun arrosa txiki polita. Ei, irribarre. Ez zait arrosa gustatzen. Begira nire slimea. Azken ukitua. Nahastu ezazu. Fantastic! Orain gustatzen zait. Ez zaizkit hauek gustatzen. Kolore ilunekin lan egitea gustatzen zait. Hori hobeto da. Hori da nire estilo. Bikain. Zer iruditzen zaizu nire slimea? Oso iluna niretzat, kolore argiagoak nahiago ditut. Zer egin behar dudan da? Fantastic! Bikain. Honi kolore pixka bat gehitu behar dio. Ikusi zein polita eta koloretsuak garen argazki honetan. Honekin ez naiz eskolara joan. Saiatu gaitezen beste behin. Sorpresa! Zer dago barruan? Itxarobena dut zerbait iluna izatea. Begiratu gora, zer? Zer? Aupa, globoak, maite ditut. Ez ditut arrosa koloreko globoak gustuko. Okay. Hau askoz hobeagoa da. Nire txanda. Aupa, garbiketa. Lasai, hau garbituko du.
daiteke. Ziur aski ez da nirea, arrosa da. Saiatu gaitezen berriro. Sukaldatu behar. Kolore ilunak. Askoz ere hobe. Apaindu dezagun. Asteazkenetik etorritako pastelik goxoena. Zuk ere nahi duzu. Ez, eskerrik asko, fruitu freskoak nahiago ditut. Eskeletoa. Non dago eskeletoa? Kaixo, kaixo. Kaixo, kaixo. Itxaron minututxo bat. Apaindu zaitzagun. Okay. Wow! Iruzkini, ez. Azkena. Soinekoa. Aupa, arrosa ondo geratzen zaizu. Eginda. Maite dut nire soineko beltza.